Naiz irratian, bigarren kafea. Kafe bakarra ez da nahikoa gorputzak berotzeko hazen olako hotza egiten duen, beraz, prestatu bigarren kafea eta ongi etorri gure saioaren goxotasunera. Prestatu kafe bat baino gehiago, asteburu honetan hotz egiten jarraituko du. Baliteke Euskal Kostaldera iristea elurra eta hondartzak zuritzea. Nafarroan jada alerta laranja ezarri dute elurrarengatik. Adi, Filomena, badator! Que diu així, Filomena, Filomena, que de porc i de senyor se n'ha de venir de mena, Filomena, Filomena, tal com diu la Filomena. Kontuz Filomenarekin, gaurko egunez 2010an elurrak eta izotzak Europa, Ipar Amerika eta Asia ipar ekialde gehiena estali zituen eta egun asko iraun zituen hotz polada honek eta 182 hildako eragin zituen guztira. Ohikoa baino askoz hotzagoa izan zen negura, China, Mongolia edota Ipar Korean. Ipar Korean, gaur Kim Jong-un Ipar Koreako liderraren urtebetetze eguna da. Bere aita Kim Jong-il zen. Hiltzen? Bai, Kim Jong-il zen eta Kim Jong-il zen. Oso ondo mutiek, neskak, onda izate. Berriro gertatu da. Euskal Wikipediaren esanetan, Kim Jong-unek gaur 37 urte egiten ditu, eta gaztelerazkoaren arabera 38. Beraz, Euskalduna gazteagoa gara! Bueno, badakigu zure urtebetetze eguna atorrela eta krisian zaudela, baina ez zaite hasia zure adinarekin ez horretan, Vale. Aizu, eta nola ospatuko du bere urtebetetze eguna Kim Jong-unek? Triste egongo da, Amerikako estatu batuetan gertatutakoa ikusita, bere lagun Donald Trumpek hauteskunde porrota onartu du eta Kapitolioko erasoa gaitzetsi egin du. Momentuz 52 pertsona atxilotu dituzte, baina ziur ez dutela inork atzelaratuko. Kartzela esan duzu? Lotura biztan! Lotura ona gainera, gaurko egunez jaio baitzen rock and rollaren erregea Elvis Presley rock abeslari eta aktore estatu batuarra 1935 urtarriaren 8an jaio zen, Tupelon. Tupelon. Aktorearena, ez dakit, komillatan garriko. Baina gustatzen zaigun errege bakarra da Elvis. Artista asko inspiratu ditu Elvisek gaur egunera arte. Tom Petty, Jimi Hendrix edo Bonok bere abestiak bertsionatu izan dituzten. Eta duela urte batzuk, Bryan Adams, Glenn Hughes eta Billy Ray Cyrusek Elvis Presleyren omenez Hey Elvis abestia egin zuten. Izan ere Elvis oso presente egonda Billy Ray Cyrusen bizitzan. 1982an, Cyrus depresioak jota zegoen, eta Johnny Cashek gutun bat idatzi zion, esanez, aizu, nik uste dut Elvisen antza daukazula. Eta horrek aurrera egiten lagundu zion. Ay, Elvis, you're still the king. Ziur Billy Ray Cyrus kalkuluak ateratzen aritu zela, ze bere alaba Noah Cyrus Elvisen egun berean jaio baitzen. Hau da, benetan? Gaurko egunez. Kasualitatea. Justo gaur ere, David Bowie ere gaurko egunez jaio zen. Ingeles abeslari, abestigile, multi-instrumentalista, aktore, disko ekoizle, margolari, moldatzailea, Kristal Oskuro protagonista. Gauza gehiagi, guztiz errenazentista esan dezakegu David Bowie zela. Pop musikako izar garrantzitsuenen arteko bat. David Bowie, Marvelous! There's a star, man waiting in the sky. He's told
us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children use it, let the children use it, let all the children do get. Espazioarekin obsesionatua zegoen David Bowie abesti asko eskaini zizkion, entzuten ari garen Starman hau, Life on Mars, Hello Space Boy eta bestelakoak. Horregatik, 2016an, Belgikako astronomo talde batek konstelazio bati bere izena jarri zion. 7 izarrez osaturiko konstelazio bat. Bua, errenazentista, astronomoak, izarrak, a ber, David Bowie edo Galileo Galileiri buruz ari garitzeiten. Gero eta gutxiago disimulatzen dira loturak, saio honetan. Bia, Galileo Galilei ere gaurko egunez hiltzela. Eta Galilei italiar matematikari, fisikari eta astronomoa izan zen. Astronomia modernoaren aita tzat dute askok. Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo! Galileo! Magnifico! Stephen Hawking fisikari eta astronomoa ere gaurko egunez jaio zen. 1963an alboko esklerosi amiotrofikoa diagnostikatu zioten eta soilik pare bat urte biziko zela esan zioten, baina ez zuten asmatu, eta eskerrak. Izar pilo bat gaurko efebidetan, izarrekin ari garenez, ezin ahaztu Ibon de Carlo aktoresa. Amaraginduak pelikularen protagonista, Xefora paperean, edo Lily Monster pertsonaia The Monsters telesaian. Zeona demontzen zen sintonia, baina mai, ez dut ondo ulertzen Ibon de Carlo eta izarren lotura. Argi dago, Ibon de Carlok bi izar dituelako Hollywoodeko ospetsuen etorbidean. Bai, bat Amarraginduak pelikularengatik eta beste bat The Monsters telesaiarengatik hain justu, eta oso pertsona gutxi daude bi izarrekin. Beste lotura biztan. Bi izarrekin? Bai, banderako batarrak izar badauka erdian, eta gaur 1959an Fidel Castro Labanan sartzen ari zen. Aquí pensaban seguir ganando el 100% con casas de apartamentos y echar al pueblo a sufrir y seguir de modo cruel contra el pueblo conspirando para seguirlo explotando, y en eso llegó Fidel. Se acabó la diversión, llegó el comandante y mandó a parar. Se acabó la diversión, llegó el comandante y mandó a parar. Baina gauza bat ez dut ulertu inigo. Zer Esan bakatzen? dezu bi izarrekin lotura zegoela eta bakarra aipatu duzu Kubako banderarena. Hori, a ber, non dago bigarren izar hori? Izarrak sobran daude saio hontan. Laizter izango dugu bat gurekin, Juan Carlos Arrobarna, Kaitos, Che Guevararen bizitzaren aditua dena, gurekin izango da gaurko saioan. Eta hori izar puxka, Guardia Zibila kontrola jarri du hemen lokalaren estudiaren ondoan. Beraz etorla jakina, ez ditut gehiago esango. Eta uste dut ez dela izango gurekin saioan izango dugun izar bakarra ere. Bai, beste izar handi bat ere izango dugu gurekin. Julio Vila Albert, di Julius, gure MC handienetakoa izan da Julius. Baina azken urteetan garatu duen idazle fazetaz hitz egingo dugu. Beste izar puska. Eta konstelazioa osatzeko gure Kontxita Beitiarekin hitz egingo dugu. Ui? Ze hastak egiten ari nez, Kontxita Beiti entzun dut eta ordu dijaren, Ai, ama. Bueno, Kontxita Beitia gurekin izango dugu, bai, eta Kontxita Beitia gurekin izateko prest balin badaukagu, guk ere atzera zenbaketa martxan jartzea badaukagu dagoeneko. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Urtarrilak 8 ditu gaur, eta esan da bezala prest gara izarren konstelazio berriak osatzeko. Ostirala da, ongitorri guztioi, bigarren kafearen 126. saio ontara. Hori egunerezako gara izara.
zuekin Mai Gorostiaga pozo. Arratxaldeon ta urte berrion, etorri gabe oraindik, Jo, faltan bota zaituzte. Pintxaz, tutan egon nien beste demora pasada Mai Gorostiaga horrela ez dugula orkesten. Pasa den urtetik, zinun gehiago, peida hilea, nola lusatu inzait. Konstelazioen turreko lasterketako 3. motuan da momentu honetan Gaspar Mai Gorostiaga Rosetti aurrera. Andromedatik jaisten ari gara gure motorran eta tunel kosmiko zulo beltz batean sartzen ari gara. Konexioa mozten ari zaigu Izarren konstelazioko turrarekin bate egingo dugu segituan, baina gurekin badugu Izarren konstelazioko izarrik handiena. Bueno, berak aloztu bintza. Bai, bazara, Goiuri ez Izarrandi arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensi Lurbide, 126 gaur bigarren kafeak urtarriak 8 arratsaldeak 4 eta 12. Eta Women Prest asteari amaiera eman, eta behingoz urteare behar den moduan hasteko. Bada torrela elurra. Instagramerako argazki berriak, orain ondartzetik. Barkatu, Goiuri. Eta gizu eze presioa sentitzen dudan, fadar bat igota bestea geisten dudanean, abesti batetik bestera pasatzeko. Nik banon lagun bat DJ saiakerak egin zituena, eta bagenoen bere CD bat, zala DJ, zut esango bere izena, eta gozion beste bat DJ, ez da gizar, abestiak izorratu gabe. Pentsan, ere kuadriantzeka horreiak ziren. Mutila moetzen joan zon. Ba, maite duten tartean murgildu behar dugu, eta hortarako, nora biatuko da maite dutekin? Ni lehenengo. Vale. Venga, ba, eska izarrekin ari garen ez justo horrekin dijoa laututa, ez? Nik maite ditut izarrak, baino izar mota bereziak, maite ditut adibidez izarro usok, itxas izarrak, baino batez ere, maite ditut justo elurtua dago dena, eta elur izartxo hiek, bakizue, nola izartxos osatuta dago elurra, eta izugarri politia iruditzen zait, adibidez Johannes Kepler edo Robert Hooke, René Descartes, jende asko, ikerkete asko ikasi zuten eta itzein zuten horri buruz, eta maite ditut, ez dakit igual izartzen ari naiz. Zure maite dutan zein dago, Juri? Nik maite dut Mandela efektua. Mandela efektua? Bai. Zein da Mandela efektua? Ba, Mandela efektua da, kontzeptu bat, erabiltzen dena, oroitzapen faltsu kolektiboak deskribatzeko. Hau da, pertsona talde batek zerbait gogoratzen duenean, baina zerbait hori pasa ez denean. Eta izena du Mandela efektua, ze hau sortuzun pertsonak, esatezun, beha goatzezala, ziur-ziurtzeola Mandela kartzelan hiltzala, eta beha goatzezula nola telebistan eta aldizkarietan, eta nola hitz egin zuten hortaz, nola Mandelak kartzelako lehiotik hitzaldi bat eman zuen, hil aurretik, eta behar zeon oso ziur. Eta, komentatu zuen jende gehiagorekin, eta bestek esaten zioten, nire oroitzen naiz. Bueno, eta dakizuen bezala hori etzen hori izan, eta Mandela etzen garaiaren kartzelan hil. Baina jende askok dauka oroitzapen hori. Horrelako gehiago badaude? Horrelako asko daude. Nik horatzen duen bat, Ricky Martin, mermelada eta txakur batekin. Adibidez. Baina hori ez dakitan gehiago mitoa edo ez da berdina Mandela efektua. Egia da. Gertatzen da baita KitKat txokolatinekin, jende asko esatula, ni ziur nago KitKat artean gidoia daola, eta nik erosten unen KitKata, kit eta katitzen artean. Jende zarrak esatu dut. Gogoan dut. Gidoia, eta ez dauketa ez du inoiz euki. Baina jendeak esate, bai, ziur nago. Eta gaur pasa zaigu, oraindik ez dakigu dan Mandela efektua edo beste gauza bat, baino pasa zaigu, ze eginan komentatzen gure arten, bazeola iragarki bat, non baserritar bat agertzen zen, eta behiei hotxe egiten ziren, eta behi baten izena zen Filomena. Eta orduna, eta zan baserritarra, eta esatezun Filomena! Eta iragarkia bilatzen saiatu gara, eta iragarkian ez du Filomena esaten. Ez esaten du? Felisa! Eta nik galdetu dut nire ingurukoen artean,
esan diet, aitzuek, batzezate kaikun iragarkia, kaiku. Enun esan nahi marka. Bueno, bi alaituko dio, ber Polivision edoten erosi. Kaikun iragarkia ontaz batzezate, ze izen esatezun baserritarrak. Eta denek Filomena dute buruan. Eta denek esan diate, Filomena, bai, Filomena. Eta ez iragarkia online dago, eta ez du Filomena esaten. Galdera bat Mandela efektuarekin, esaten elizara Goiuri, nik arratsaldero margotzen ditudan marrazki horiek erlajatzeko ez direla Mandelak? Mai, mesedez. Zegorra! Ez que horiek dira maindalak. Ufa. Hau komplikatzen ari da, Houston arazoa daukagu. Nere maite duta da, behin baino gigetan pasa zaigula joaten gara bazkaltzera, eta bada hemen gertu taberna bat, Goiurik beti plater berdina eskatzen duen, oso originala da. Gainera, pasatzen ditu 5 minutu pentsatzen, kartak goiti bera aztertzen, gora berekin, eta bapatean esaten du, tira, hau betikoa. Baina kontua da, han musika jartzen dutela, musika jartzeko plataforma baten bidez, digital horietako baten bidez, baina ez dute ordaintzen haren premium bertsioa, eta orduan publizitatea sartzen da. Eta badago, lokuzio bat, esan duena, si quieres obtener, eta obtener hitza erderazkori, F moduko batean, edo V oso markatu batean esaten du, eta Goiuri, baina sutu egiten da. Eskebe, ikusi izango du! Ezin dut. Eta aritu gaur filosofatzen ez, zenbat kafe hartu beharko genituzke taberna hortan, hilabeteroko kuotatxo hori patu, eta obtener hori Goiurik entzunez ezan. Eta ez da hortik nola iritsi garen kukuxumuxu kontzeptura, ez da katuak eta xaguak, eta kakatutu, eta xaxagugu, eta pentsatu du, ostras, eta orain kukuxumuxu balego, zeman maskarilla modelo ezberdin salduko zituken. Eta hortik beste zalantza, berritxarrakek salduko alituzkein beste maskarilla kukuxumuxu oraindik existituko balitz. Eta handik beste galdera bururatu zait. Azken honetan lagunen batek esan dit, Bilduk bere militantei helarazi diela musuko bat etxera. Berritxarrakek eta EH Bilduk ez zituzten batxinan egingo musuko hauek, ez da? Ze bestela, akaso musika Spotify norraindu gabe jartzeak ere, eluke alako delitua suposatuko? Kukusumusuko. Eta inkoherentziaren pastel honetan, guk ere pentsatu dugu Spotify-tik jartzea, berritxarraken kantu kutxun bat, minau. Irabaztea zer da, zer galera, nik ez dut nahi hemendik, onik atera. Baizik eta bizirik, sentitzea bera, baizik eta bizirik, sentitzea bera, sentitzea bera. Beno, gure maite duten tartea amaitzeko, agurtu barko dugu, gaurko gore gonbidatu izar horietako bat, agurtu, maite dute askatu, eta gero parentesitxo egingo diogu, ze Maigorostiagak Nike Fuseak kontatu barrizkigu, baina ez dakit Julio Vila Albert edo Julius, nireta zai izango da, Julio deitzea, baina saiatuko gara Arratsaldeon eta ongito hori bigarren kafera. Arratsaldeon, entzuten diazu ez da? Entzuten zaitu, baina mikrofono horbildu beldurri gabe, Ez duko zuek zeatik izarrak, hori dudi gabe, baina. Bagizu pasatzean, ez karela, baina uste dugu baiet, eta beha zondo bizirean. Eta saio hau posible egiten duten guztiak. Bai, bagara hemen batzuk lantaldean. Zein da zure maite dut, Julius? Nei piloa gustatzen zait, nolabait nire emozionalki plano berdinean daun jendea topatzea, ezagutzea. Sentipen berdinak dituztenak, amets berdinak, holako gauzak. Gio, badao baitare jende mota bat, hau beste erantzun bada, baina dana ondo daola iruditzen zaiena. Hori ere oso politia iruditzen zaiz, jende asko da beti, hori akatsak ateatzen, defektotan fijatzen, ez dakiz eta beste jende mota bat beti irribarrezka, eta ikustea euren bizitzako plantamendua hoxe dela, ez? Nahi, dana ondo daola, dana ondo iruditzen zait, hori ere asko gustatzen zait. Eta jende adimentxoa topo itea, jende adimentxoakin, galderak botatzen hasteko eta ikasteko. Hiru erantzun, Hiru erantzun. Gure guztiaz egu jende hori goizean jiki, esaten, I feel good. So good, I got you. Baina gozak beti ez dira perfektuak. Batutan notizia baten atzean, badago
gezurretik, eta gezur batean atzean egitik. Eta hori du muinean mairi eskatu barri dana. Ez que hau ja sekzio bihurtu dugu. Fake newsak ezagutuko dituzu, Julius. Fake news kontzeptua. Bueno, ez dira kaso handik egiten. Obezetz, asko zobea da Nake Fusei kaso egitea. Eta orain deskubrituko zu zer den Nake Fuse bat. Bueno, gogoratzeko guztio zeren azken urtetik, urte bete jatorri gabe, urte pasada azken Nake Fuse bota genuenetik, eta Nake Fuse berez da justo kontrakua, ez da albiste bat argi dago gezurra dela, dena gezurra dela, ez dela egia, baina horrek ez du esan nahi hor barruan egi asko daudela. Claro, fake news edo albiste bat egiteko egin marretzu ikerketa bat, eta ze hori ez, ni Nake Fuse bat sortzeko iten dut okerketa bat. Eta orduan gaur okerketa bat egin dut, eta iker ez banago. Bueno, hausia da, dijoa, Kapitolioaren asunta eta Trumpena, eta denok argi daukagu Trump dala fake newsen erregia. Pilo bat botatzen dituela, jartzen dugu zalantzan esaten duen gauza guztik, eta bere azken esaldia izan dela transizio ordenatua eta lasaia egingo duela, pauso bat atzera emango dula, eta albiste guztik titularretan, denok sinestu dute lehenengoan zalantzan jarri gabe. Orduan justo hauxe da nire Nake Fuse da, bere azken esaldia naiz eta ematen dula egia dela, fake news hutsa dela, eta ez da lasaia, eta ez da izango ordenatua transizio hau. Baina, karo, Nake Fuse bat da, beraz gezurra da, hasi que bakizue egia ala gezurra, begien artean, sudurra. Zenbat trama rekete komplikatu ikusi dituze azken aldian, ez dakit serietan, egon dia telesail distopikoak, badaude trama polizial oso komplexuak, pentsatzen hasiko bazinate Trumpek esaldi hori esateko ze gertatu den Amerikako estatu batutan, hortik seri bat atera daiteke, Ze... Bate Bueno, es que munduaren denboraldi hau potente dator, zenbat egun? 8 egun. Mundua ez, urtea hasi zanetik. Eta ja eukideu, zeukideu Kapitolioko asunto hau, eukideu txertoak suntxitu ditun botikari bat, eukideu... ez dakit, eske ya zenbat gauza pila. 34 gradu Pirineoan, bueno, ken... Sí. 34 gradu egite ditu Pirineotan, bai. Bai, esan nahi dut, minus 34, bai. Ba, hori. Ba, oso ondo, Nek flipatu ditgo jurik zanen 8 egun mundua sortu zen eti esen, baina jainkoak ez altzun mundua astelen batean sortu zuen, ez? Hau sortu zen. Ez que justo zazpigaranen deskantxo hartu zen eta Trump etorri zen sortzira. Me dices que konta gateratzen, astelen batean sortu bali mazuen, astelen asteretan, ostia, larun bat, igande. Gaur ostirala da. Ez que zuk zazpiarekin arazo asko gitzei duzu. Hori egia da, ezin ukatu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Musikazale amorratu gazte batek DJ izan nahi du. Marcosek kontratatu du. Aberaste helburu duen enpresari gazte batek. Industriagune batean diskoteka baten inaugurazioan pintxatzea nahi du. Denbora laburrean DJ gaztea abanguardiako diskoteken eta diseinuko drogen giroan murgilduko da. Honek gertakari profesional zein pertsonal zurrunbiloa gainditzera behartuko du. Martarekiko amodio ere topatu du. Amodio sakona eta zintzoa. Eta horrek lagunduko dio lan giroak sortu dizkion oztopo guztiak gainditzen. Baina arrakastara hurbiltzen doan heinean konturatu da. Bere ametsa betetzeko ordaindu beharreko prezioa garestiegia dela. Eta hor sortuko dira bestelako zalantzak, zertzegoen hain espazio handiak, futbol estadioak, kiroldegiak eta
jendez gainezka jartzen zituen mugimenduaren atzean. Drogek suntsiten zutena inporta alzitzaion dirua eta arrakasta zekarren mugimenduari guztiari. Confesiones de un DJ remix liburua kaleratu berri du Julio Vila Albert Zestoarrak, remake bat egin duela edo esan liteke, azalduko digu hori ondo. Bidean utzi dituelako La Carta de John edo El Conquistador del Fin del Mundo bezalako liburuak, telebistarako zein zinemarako gidoiak eta 11 bizipen. Eta gauzak esaten ari garen moduan konfirmatu beharko dizkigu, beraz berriz ere ongitorri emango diogu. Julius MC edo Julio Vila Albert, ongitorri bigarren kafera. Eskerrik asko, oso handia zehaino. Urbildu mikrora beldurrik gabe, Julius? Yeah. Hola bai, Wow. hola bai. Aipatu dugu, remix hori, ez dakit remake bat dela esan ote daiteken, utxetik abiatutako historio batean oinarritutako liburu berri bat, hor bidean zerbait. Bueno, azkar kontatuko dizut, dik hasiera baten ez neukala hau idazteko proiekturiz neukan buruan, baina azkeneko urtetan jaso izan ditut, mezu batzuk, zenbakiarez ere esango, hainbat jarraitzailearen aldetik, lehenengo, hau da, 2007an argitaratutako liburuaren ale bat eskatuz. Eta urte asko pasatu dira, ordundikan, liburu hori 2004an idazten hasi nintzen, eta nik gogo guztikin hartu lehenengo manuskritoa 2006an erregistratu nun, eta ilusio osoz elkarreak nintzen, ze Inigo Etxenikek Tolosarra gaina, arek kontaktua lortu zian bertan, eta elkartu nintzen bertako izenatet esan nahi bertako batekin, eta santzian, irakurriko eta hemendik 3 astea esango dizut. Eta handik hilabete batea posta elektronikoa jaso non bere valorazioekin, da santzian literaturaletik ez zeukala inungo baliorik. Epe. Eta, nolabait arrasto bazan, pista bazan, da ikasteko modu bat baitare, eta, berri datzi nun testoa, eta argitaratu nun 2007an. Orduan, honekin esan nahi urte guzti hauetan asko ikasietela bai idazkuntza arloan eta bai gidoilaritzaren munduan. Orduan, testo hori hartu izan ezkeo ikusten nun neiko eskasa zala, hasi berriaren estil hori nabaritzen zan. Orduan, erabaki nun, bastante azkarri datziet, 4 hilabetetan berri datziet, eta sobratzen zanak endu dut, estilo hobetu dut, eta fikziozko elementu ugari sartu ditut, eta neiko novela interesgarria lortu etela esango nuke. Hor, liburuaren atzekaldean irakurri alizan dugu, ez zegoela oso DJ-aren protagonistaren buruan, arrakasta horrek zekarren guztia, horrek ze prezio zuen, drogek zer egin zituzten, merkatuark eta joerak zertzuen. Gero galdetuko dizugu biografikotik zenbat duen liburu horrek zerbait izango du, baina errudun sentitzen altzen Julio Vila Albert liburu hori idaztea erabaki zuenean, eta erru horrekin moldatu alda urte hauetan guztietan berriz ere idatzi duen honetan. Galderoana da, ze bersio honetan igertzen da, alako heldutasun puntu hori ikusten da, ondorio berriak agertzen dira, informazio gehiago gehitu dut, kapitulo gehiago sartu ditut, nolabait gaur egungo ikuspuntua ere bertan islatzeko. Eta, hor galdera bat sortu daiteke baitare, izan daitekela, ea persona batzuk ze egiteko prest dauden arrakasta hori lortu izateko, alde batetik managerrak daude, beste batetik enpresariak, beste batetik lankideak. Zenik zuen saio atzo ikusita gero eta ez dakiz egunetako asteartekoa, Maitena Salina zela. Nolaiteko enbidia sortu nu, ze ikusten nun, zuen persona oso jatorra izate, oso profesional honak, hemendikan basadian aktorekin gauza bera gertatzen da, eta nahi hori privilegio bat iruditzen zait, ze tokatu zaitena guziz kontrakoa da, hau da, gehiago dana pensatzen duen jendea topatu, eta geho esan dizuana, filtrorik gabeko profesionalak komila artean. Osea, oso jende serio gutxi topatuet, orduan, karo, horrekin gertatzen da pensatzet, zuere kutsatu egiten zehala jende horietaz. Hau da, jende horiekin zaude, horiekin jokatu berdezu, horien artean zaude, eta helburuak bete inberrituzu baitare. Orduan, hori nik usten diko garbi erakusten dula. Gauza bat ere argi utzi behar dugu. Julius MC DJ izan dakoa da. DJ da. Hori hor dago. Edo bintzat oso sasoian dagoela esateko moduan uste dutak garela, baina idazle ere bada eta inor pentsatu balezake
bueno, bai, idazle baino DJ munduari buruz idatzi duen, hori abia puntu bat izan zen, eta oraintxe, gaur honak hartzeko aitzaki ere izan da, baino tartean, La Carta de Jon dago, El Conquistador del Fin del Mundo, gidoi gintzan aritu zara, zinemarako, telebistarako, mundu hortan murgildu aurretik, bai esan beharra daukagu, entzuleari esan behar diogu, Confesiones un DJ, remix, hau, irakurri daitekela naiz eta DJ munduan erakarrita, bai, gehiagi irakarri gabe, baina hitz hori osatzeko modua bat zegoen, ataskatu naiz. Naiz eta mundu horrek gehiagi ez erakarri, naiz eta DJ mundua ez iruditu, azken finean, eleberriak, bueno, fikzio historia bat kontatzen du, egia da mundu hori oso ondo ezagutzen duen idazle baten eskutik, ez? Bai, horretia arrazoietako bat, horretik erabaki nun idaztea baitare, jende zerbait horrela proposamen ireki bat eskaini ahal izateko, jende guztiak, jende edozein pertsonaren eskura egon daiteken lan bat jorratzeko, eta geho idazkuntza aldetik saiatu naiz egia da hildo oso historio zintzoa dala, ez ditu alako hainbeste ikutu literario batipat geho irakurtarrazagoa izateko, baina somatzen dira, hau da, eske geho sartzea deskribapenen teknika, hori oso importantea da, eta baina ez naiz hasiko enrollatzen, baina oso, bueno, erreza edo arruntena izaten da, ba, ikusten dana deskribatzea, ez? Ba, igual, urtaro zehaz baten naturak erakusten duen, erakusten dituen ezaugarri batzuk, baina politxena da, sentipenak deskribapen horretan murgiltzea edo hor nahaztea, uste ulertzen diazula. Hau da, irakurleak segituan jasotzeko, idazleak kasu honetan sentitzen duna, momentan sentitzen duna. Orduan teknika hori nik uste oso ondo aplikatuta dola, eta beste batetik, metafora asko daude, hau da, badibidez, edozein historio azten da beti, bai pelikuletan da liburuetan, protagonista nagusia, orkesten da bere ingurumen arruntean, eta erabaki bat hartzen du, hortikan historioak estanda bezala egiten du, oztopa batzu topatu, eta helburua bete. Hori da estruktura normala. Hemen somatzen da, gazte batek nola bizitzen duen, hori danoi gertatzen daigu, hau da, bere herri txikian sartuta dago, bere betiko lagunekin, da halako batean, lanean kanpoan hasten da unibertsitatean, eta mundu berri bat deskubritzen du, eta horrekin batea oztopoak. Orduan, gutxiotik gehioa juteko prozesu normala halako metafora handi baten bezala gertatzen da. Eta geho, historio, hau da, amodiozko historio hori baitare, harremanen munduan nik uste oso ongi sartzen dela, eta edozen persona baitare, nolabait, empatia hori lortzeko, gertutasun hori, jendea identifikatzeko historioarekin, bueno, baditu alako elementuak oso irekiak. Galdetu dizut leno gainetik, baina ez du erantzun, zizuelako galdera, behar bezala bota, baina zenbat du autobiografikotik Las Confesiones de un DJ honek, zaipatu duzu herri txiki batean, zegoen lagunekin bizitzen DJ jura, eta hori izan liteke ez, Julio, izeneko mutil gazte bat zestoan duela urte batzuk. Ezingo nizuke zehaztu, baina egia da, edozein historioetan oso importantea dela personaren sorrera, hau da, lehen aldia, nondik handatorren jakin, ze ingurumenan jaiodan, bai politikoki, sozialki, ekonomikoki, maila aldetik eta nolabait kokatzeko. Hori oso importantea edozein pelikuletan, edozein historioetan, da hor nik uste nahiko garbi hartzen dela. Gero drogen kontuan, nik drogak eta alkohola ez ditut oso ondo toleratzen, eta nahi saiestea, baina ondo gogoratzen dut lehen da bizi probatu nitun egunak, hau da, bai tripia adibidez, pastilla bat, eta bar, eta horiek adibidez, morbo pixka horrela pizten dute, eta, bueno, personala da, baina hortxe dago baitare, eta, bueno, benetazko historioa da, eta nola baitere lotzeko gizartarekiko jaso izan ditugun irain edo atake horiek, eraso horiek, askotan beti DJ batzuk saiatu pixkan nola bait giro horren irudia garbitzen, da hori nik uste ondo azaltzen duela baita. Pertsonaitik idazlea edo pertsonaietik pertsonara, nik ez dut inoiz jakin, nola abiatu zen zesto bezalako herri batean mutil gazteura, ez dakit, plato batzuk hartu eta musika transaren, ez dakit, referente izatera. Marcos izeneko enpresari batek deitu zuen liburuan bertako protagonista, zuri horrelaxe gertatu zitzaizun, nola abiatu zinen, nola izan zan joera hori? Hor ere agertzen da datu hori 16 urten euskala, Zumaiko institutuan emilen, da
gelako kide bat txitxarroko nagusiaren, txitxarro aretoko nagusiaren alabazan, eta arek beti ikusten induen viniloekin, lagunekin viniloak aldatzen da horrela, eta zaletasun bat eta bar, talako batian DJ-a bertzuten bertan, nik gaztegian nintzen azteko, baina aukera aprobetxatu nuen, arratsaldetan dajuteko, teknika ikasi, nasketak eta nola ejekutatzen zian, liburuan ere nolabait azaltzen dut baita ere teknikaren garapena, bueno, baina etorri zait burura, personai nagusiaren bilakaera hori oso importantea da, pelikuletan ere gertatzen da, hasieran modu batekoa da, eta bueno, denbora pasatzen da, nenean aldatu egiten da. Bueno, barkatu inigo, txitxarro pare bat, azkenian aipatzen ditudan izenak historioari lotuta daude, orduan nola txitxarrok bere historia dauka gizartaren barruan, aprobetxatu dut, nola baita ere hori garatzeko. Torreviejan bizizara oraintxe, bueno, urte batzuk uste dut Donostian eginda, eta ara egiteko erabaki hartu zenuen, eta batez ere, han ari zara burubelarri idazle fazeta hori garatzen, telebistarako idazten ari zara, zinemarako gidoien lanketan eraritu zara azken urte hauetan, nolako izan da aldaketa hori, jende asko goraindik kokatuko dut Julius MC, DJ bezala, liburu idazle abiatu den DJ bezala, eta bapatean zure bizitzak beste kolore bat hartu du, nahi gabe. Bai, alde batetik 2014an oker espaldiman hau nire 3. liburu batean nun, El Konkiseko liburu ofiziala, eta orduan ja irutu zaidan momentua zala esparruz aldatzeko, eta gidoigilearen mundu hori erakargarri erutzen zaidan, eta Gotzon Sánchez aktoreakin hitz egin nun, beak erakutsizkian pare bat arauz, struktura aldetik ere oso diferentea zen, eta hasi nintzen beste proiektu horiekin. Azkar kontatuko dizut, handik urtebetea gutxi bera erregistratu nula proiektu bat, Gotzonei gustatu hitzaion baitare, arek aldaketa txiki batzuk egin zizkian, pasatu genion Madrileko zuzendari bati, Pablo Barrera, horrek Netflixen telesaila dauzka, horrei pilua gustatzen zaion, horrek ere aldaketa oso importantea eintzun, da horrekin jo nintzen Bilboko Abra ekoiztetxea, horiek eintzuten Lasata Zabala eta 5-6 bat filmazke egin da. Ari pilua gustatzen zaion baitare, eta behartzun beste ekoizpen parte bat lortzea Madrilen, da hori ja ez genuen lortu, eta bertan gatu zen proiektua, eta goneko 4 dauzkat, eta hain sekretu bat kontauko izut, dana ezin dizut kontatu, ze gaina oso arrokeria bezala gehatzen da, baina daude estatu batuetako produktora batzuk oso interesatuta proiektu baten, eta historia dijoa Ukrainiako neska batetaz, Ukraina eta Rusia arteko gerraren ondorioak sufritzen ditu neska batetaz, eta haue pasatu diote Ukrainiako ekoiztetxe bati. Eta jaso ditut e-mailak, eta nahi dute aurrekontua prestatu, eta mundu mailan atatzeko modukoa, eta naho, oso beti dakagu alako egoneza kreatiboa, sortzen ez gaudenian gaude erantzunen zai, eta bart, azkenian lasai ez gea, inoiz zeoten, baina hain nago justu puntu hortan, da oso, horretik esan izun, oso itxorren pentsu neona. Aipatu duzu 3. El Konkisen liburu ofiziala, aipatu ditugu DJ-en edo DJ baten bizipenak eta egoera kontatzen dituen lehen eta 4. liburu hau, haren berridazketa osatu hau edo, ni hortartean bada la karta de Jon, eta hor murgiltzen zara beste gai oso bestelako batean, Euskal Gatazkari heltzen diozu hola aurrez aurre, eta idatzi zenuen, bestekin alderatuta oso desberdina izan daiteken novela bat, ez? Bai, goguen euskan, holako zerbait jorratzeko, sentitzen nuen oaindikan esateko gauza asko zehola, eta batipat geho askok esan ziaten eta kritiko batzuk eskertu zuten. Nolabait bi aldeak erakusten zituen historio bat eskaintzea, da, bi parteak. Eta zuri beti eskerrak ematea aurkezpen hartan partea hartu izateatik. Epe! Badakizu nintzela gogoratzen. Oi, ama. Seguru. Egia da. Zartzen nahi zein. Izartzen. Arrazoi du, Juliuse guaino nintzen gogoratzen, ez du guaren jokatuko aspaldi gara lagunak, eta bai, baina enuen hori buruan, nintzen liburuari buruz galdezka, eta bai, enuen presente. Denbora pasatzea, eta hori ez tegiz urtetan izan zen,
baina 2011 Hamaika ingurukoa da liburua, ez? Hamaika publikatu zen liburu hori bai, leno... Konkisekoa Urbildu mikrora beldorega, Konkisekoa 2016-17 urtean izan zen, ba hori 2 urte lehenago golako zerbait. Gindoa zen mendizerran barrena lagun nuen. Eta orain, azkeneko honek alako lan ez dut harin esango, baina behintzate hilabete gutxitan eta errexamar idatzi duzun horren ostean, bada zinekoari buruz jarraituko dugu pixka gero, baino literaturaren ikuspegitik beste proiekturik zure buruan, beste libururik oraintxe? Momentuz, gidoi berri bat hasi nahi dut, hemendik gutxira, nire ideia datorren astean Torrebia jakutea da, baina ez dakit nola egongo dana junalizateko. Eta gero DJ-arena lehen aipatu ezu baitare, eta nik ez denukan bueltatzeko asmoik, azkenek urtetan jaso izaten dituen alako eskaintzak, Remember, mugimendua dala eta Madrilen dazakize, baina nahi nuen beste hortan zentratzea. Ondo esan dezun bezala, Donostin 10 urte pasa ditut horko modazko leku baten musika jartzen, oso erreta maitu nuz, reggaetonaren beste boom hori etorri izan, eta ni hain nintzen nolabait 80ko musika. Egiten zenuen erresistentzialare. Bai, pixkat bai, baina gehia gauza asko okertu zen, da ez dut musika kritikatzen, danetik handa hor ere kantu honak badaude, trapa batipat bereziki Ipar Amerikako kutsua eta dakarrenean oso interesgarri irutzi zait, baina kontua da hori azkenean oso erreta maitu nun bertan, eta Bartzelonako promotore batzuk deitu ziaten, esan ez beken jaialdi bat antolatu bertzutela, eta gaina kartelburua ni izatean izutela, eta hori bai ezin dula atzea bota, eta egundoko arrakasta lortu zuten, da handia proposatu zidaten beste jaialdi bat antolatzea, ja nolabait nire izen artistikoaren inguruan. Eta hori pixkat aplazatu egin da, birusagatik eta bar, baina orduan aprobetxatu dut hori, nolabait berreskuratzeko bidea, kantu berriak ekoiztu, eta nolabaiteko presentzia berriro jaso, pixkat kanpaina hori nolabait, hor goian mantendu alizateko, bestela egun horrekin, hauei, atzatzen baldin bada, hainbeste demora batzatzen usteko, erantzun dizut, ezta? Bai. Esan digute goiuri, Rememberrik eroena izan behar duela. Historiako Rememberrik eroena. Zuk ez dakazu galderik, edo? Eta esklusiban eta lehenengo aldiz Julius MC handiarekin 6 orduz, baino luzeagoa izango den erakustaldi bat, sarrerak eta kamisetak agortuta, ikusi etnik webgunean. 6 ordu, nola egiten da hoi? Ez dakit, ez da sekulain, Donostin bai, aritu izan nahi zorra ordu esente, baina hainbeste jende aurrean, da geho gertatzen. Presio maila ezberdina da, ez? Bai, eta geho zirrar asko dira, alde batetik musikaz edo oroimenetaz disfrutatu nahi duen jendea, beste batetik DJ hasi berri ugari, teknikoki asko dakitenak, eta horiek daude, nasketa berezi batzuen zai, zuzenean egin berdianak, lan asko da. Eta irakurri du baita izango dela, sekula iparraldeko DJ honen, estatuaren iparraldeko DJ honen kontatu gabeko historioa izango dela. Sekretua kontatu behar dituzu? Keba, ez da momentua. Baina, izan zen nolabait publizidadea, idazkuntzarekin lotzeko eta lako kontzeptu zehaz bat eskaintzeko ez betikoa de DJ-a en plan makineroa, eta, Nei, atentzio eta kontu bat, DJ-arena eta idazkuntza, eta askotan idazteko, zailtasun handia dago da transizioekin, atal batetik bestea pasatzeko, pertsonaje batetik bestea, etortzen zain metafora DJ-ekin, ez? Pistak nola pasatu batetik bestea, sentitu eta sentiarazi hortxe daudenei, ez dakit, ariketa interesgarri DJ-en teknikak gehiago ikasten idazkuntzan aplikatzeko. Logika guztiak, eta gio esango zut, eskeromena ematen du, baina idazteakoan ere, niretzat erritmoa oso importantea da, hitzen soinuak lortzen duten erritmoa. Horretik, askotan ez naiz itzulpenen aldekoa, bai pelikuletan eta bai liburuetan. Eta niretzat hori eragin oso handia izan da. Gio, sesioa eskaintzeakoan, igual 2 orduko sesioa, oso garrantzitsua da zirrarrekin jokatzea, batzutan pixka sutsuago izatea, beste batzutan remontikoagoa. Tontakeia ematen du, baina harrituen nau zure galderak, bai.
Urteko egunik borobilena, topatu dute Remember hau egiteko. Abai, zergatik inigo? Ekainaren Ez da bostean izango. egingo dutelako. Zure urte betetze eguna. Bai. Zaniko 30ko krisia gainditu dudan ez, baztoket arazorik goiure. Bueno, ez dut gainditu, egi guztia esatearen. Egia da, orduan, ospatu ezakezu Remember honekin zure 40. urte betetzea. Entzuleok, 5 minutu barru itzuliko gara gur. Bueno, Julius, ekainaren bostean dagoeneko bere sarrera dutenek topatuko zaituzte, ez erokertzen ez bada, ondo bidean beti eta bestela izango da aurrerago noski hori gozatzeko aukera. MCA, la leyenda de Julius MC, egongo da jende asko, gogo asko duena, 2000ko hamarkada hortan berezik esango genuke ez, 80 oso bukaeran edo, izan zinelako ez, Euskal Herrietik aratago, Euskal Herriko mugitatik oso aratago oso referentziazko dileia, eta urtean bueltan berriz ere holtzara, irakurtzen dugunean kondairaren reklamo hori, horratzean badago egi bat, badago jende asko oso zai dagoena, eta askotan gainera uste dute urte hauetan proposatu dizuela, ez? Itzulera hori, eta batean gertatu egingo da. Nintzat ikaragarria, esatizun, gauza batzuk nahi ditut ez komentatzea, baina ikustea zer nolako gutuna jasotzen ditudan oaindikan, Espainia osoko eta Frantziko jenderen aldetik, eta mezu bat erantzuten ez detenian beste lau bialtzen dizkiate segidan. Ikaragarria, beste urte, 20 urte pasata geho eta jendeak oaindikan mugimenduri horrela bizitzea, kristona. Joan etorriko bidaia izango da? Ez dakit. Idakiten gauza bakarra da, hemen gutxirak idoi hori betela, erregistratu eta ikusiko dugu. Bueno, Julius Enzito, etorbijatik baldin badare, gaur egun teknologikoki bate egitea oso gauza erresa da, eta jarraitu beharko dugu, batetik ekainaren bostaren atarian, noski hartuko dugu tartea zurekin gertatuko den, beke Bizkaiarenan gertatuko den ekitaldia handi honen inguruan aritzeko, baina bitarte horretan baieztatzerik badago, estatu batuetako interesa duen proiektu hori, edo etorkizunean, izango gara harremanetan, zegu bigarren kafean, bat hartzen dugu lehenengo, eta gero bigarrena, eta zuk gaurkarekin bakar hartu duzu. Agian etortzen den urrengoan, ospetsuen etorbidean izar bat edukiko du. Ui ba! Bizar eta bikaze. Horrek ematen du, ez da igrezatik gogoratu egiten kantu hori, ez dut esango, zujutre. Venga, esan. Bizar eta bikafe, un beso y una flor bezala sonatu dit pixket. Zeizatik. Al partir, Nino Bravo. Nino Bravo. Bueno. Esango izut, hori da, nire abesti oinarrizkoa, zea batera, karaoke batera joaten mazara. Hori da, bia puntua. Julius MC edo Julio Villalbert, benetan mila esker, gurera hurbiltzeagatik, izan dezala behar duen arrakasta guztia, Confesiones de un DJ remix horrek, dagoeneko plataforma digitaletan, fizikoki ireskuratzeko moduan, ez da bide luzea egin behar interneten bere gana iristeko, eta esan dako harremanetan izango gara, proiektu asko artean, zara geldik egoten. Zorionak ainonak izateatik, benetan, eta ondo segi, eskerrik asko. Eskertzen dizugu, baino esan gehiagi hori ze sinistu egiten dugu, bero? Bueno. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Wise men say only fool. Arratsaldeko bostetara hurbiltzeko, Elvis Presley ondia. Can't help falling in love. But I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely
surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I can't help falling in love with Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bakean dagoena bakean uzteko aldarrikatuz hasi zuten ibilbidea, eta 2 urte tardi geroago 120 emanaldi, eta milaka batzuk barre algararen ostean, orain galdera batekin datazkigu, luze edo motz. Idoia Torregarai eta Mirari Mardiaren arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Oso modu kuriosoan bururatu zitzaigun izen hau, ezta? Lehenengo arraro izaten da, baina lehenengo izenburu etorri zitzaigun. Eta hori bai izaten dela berezia, ezta? Batzutan edukia lantzen dezunean etortzen da normalean, baina gure kasuan halako egoera nola esango nuke, ez dakit, eureka ze horietako bat, ezta? Ideia bat izan zen. Eta kuriosoa da, oraindikan azken astetan bakean dagoena bakean utzi emanaldiarekin ibili gara buru belarri. Ia 130, 140 emanaldi ja galdu ditugu kontuak, baina oraindik guk ongi pasatzen dugu. Eta oraindikan emanaldi batzutan aurreko batean gertatu zitzaigun parrez lertzen hasi ginen gu. Oraindikan orduan, hor badago zerbait, elkar oso ongi ezautzea diala. Bai, eta oso pozik gaude, ez? Gainera, lehenengo emanaldi hauek balio dute baitare ikusteko, non indartu behar dut, edo, oraindikan bada esperimentazio fase bat. Ni oraindikan aste honetan esnatu naiz, zati honetan aldatu egin behar dut, eta esan behar dut ezagiz, eta idoi komentatu, eta hemendik aurrera hola ingo dugu, ez? Eta, ikusiko dugu, horrek funtzionatzen duen, edo beste modu batea egin beharko dugun. Eta askotan gertatu zaiguna da bakean dagoenakin, patekotasun horrek edo txiste horrek edo bote prontoan bota dugun horrek funtzionatzea eta hori emanaldian geratu da betiko. Naiz irratia.
Aipatu dizugu lehenago ere, Guardia Zibilak kontrola jarri duela. Gure hurrengo gonbidatua bigarren kafera zetorrela jakinda. Ez da urrutitik etorri berazubitik, hain zuzen ere, eta urrutira joan da Che Guevararen pausoak jarraitu nahi izan dituenean azken 20 urteetan. Santa Claran hostal txiki bat ireki du orain dela urte gutxi, La Casa del Vasco izenarekin, eta bisirak idatuak ere eskaintzen ditu bidaiariei Che Guevara eta Kubako, berarekin lotu dituen edo lotura dituen txokoak hobeto ezagutzeko. Urrunera esan da bezala, Santa Clarara, txiki-txikitatik zerbait mugitu zenaren barruan, Ernesto Che Guevararen figurarekin, eta bere bizitzari buruz irakurtzen hasi zen, eta biraiatzen liburuetan eta mundutik barrena. Iritsi zen Rosario eta Altagraziara, Argentinan, haren jaioterri eta jaiotze ingurura, gaztarora. La Higuera, La Quebrada del Churo edo Valle Granden ere izan dagoa da Bolivian, hasieratik amaierara, Guevararen azken egunak bizi izan ziren egun haietara. La Habana, Sierra Maestra edo Santa Claran ere Kuban izan dagoa da, iraultzaren muinean murgilduta. Eta leku hauek eraman dute, nahi gabe beste hainbat pertsona berezi ezagutzera. Aleida Guevara, honen alaba, Guevararen alaba, Harry Villegas Pombo gerrilleroa, Kuban, Kongon eta Bolivian, Victor Decker, Kongon, Alberto Granado, Duque Alberto Granadoren semea, pentsa, 1952an Che Guevararekin, motorrarekin bedeiatu zuen Latinoamerikarra, Latinoamerika zeharkatu zuena. Mari Carmen Arrieter ezagutu zuen, La Habanako Zentro Che Guevararen zuzendaria, Charito, Che Guevara umetan zaindu zuen emakumea, honi buruz ere hitz egin zigun inoiz gure lankide mai Gorostiagak, edota Alicia Repeto bera ere Rosarion Che Guevara jaio zen etxearen jabe izandakoa. Guztiek badute zerbait euren artean, eta denek egin dute galdera bera, baina ez dugu esango zein den galdera. Euren artean bada zerbait, aman komunean. Juan Carlos Arrobarnak Aitosekin egiten dutela bat, bizitzaren momenturen batean, eta hori mai Gorostiagak noiz baita aipatu digu. Egunen batean, nire lagun Kaitos, ekarri bardut bigarren kafera. Ze honek badu asko kontatzeko Che Guevararen inguruan. Eta gaur Kaitos iritsi da gurera. Comandante Che Guevara. Guk ere Kaitos deitzeko aukera daukagu edo Juan Carlos Arrobarna deituko dizugu. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Kaitos noski. Urbildu beldurri gabe zuere mikrora, denek beldur hartzen diozen mikrora, baina mikroak ez du kozkarik egiten. Guk bai, baina mikroak ez. Bai, launite artean gaude eta lasai nago. Y se queda la clara la entrañable transparencia de tu querida presencia. Aipatu dugu, Berazudiko auzotik, Tolosatik, Kubako Santa Clarara. Eta ura irakurtzen hasi zinenean, eta Guevararen inguruan jakiten hasi zinenean, hori etzen buruan planetan hain erresartuko, baina gero gertatu zen. Nola gertatu zen? Nola abiatu zen ura? Guandala 6 urte, zinezkoa izango zan ofesatzea, ez da, ni Santa Claran egotea, bostal bat irikitzea, eta txikelaren figura biziren mantendu eta bizitakerak egin, netzako izan zen, da impensable izaten dana, ez. Da aurrera pasua bat eman nun, da hortxe nago, Santa Claran bizitzen, da oso ondo oso pozik gainea. Comandante Che Guevara. Azken egunetan, sare sozialetan jendeak irudi pila bat zintzilikatu ditu, elurretan ibiltzen, elurretan jolasten, elurretan panpinak egiten, nire lankide koplakatra dizkidate baita, argazki bat jartzeagatik nire sareetan hor elurretan jolasten. Baina gaur ikusi dut Facebooken zuk bideo bat jarri dezula, elurra erakusten zure Kubako lagunei, materia arraro txuri hori erakusten. Eta zure lagun batek, Disneyek hau erantzun dizu zure elurretako bideoa ikusi ondoren. Entzun ondo. Gallego, mi hermano, pero ¿qué cosa es eso, caballo? Eso es nieve. Muchacho. Oye, pero
vas a tener que venir para acá. Vas a tener que venir para acá que la nieve te va a matar allá, veo. Echa para acá. Para tomar unas dinamitas. Galdetegi hau oraintxe eten behar dugu. Zer da tomar unas dinamitas? Bai, da Disney da laun bat, baserritarra, bizi da herri baten dala oso baserritarra, Manakaz, da ni mazte alkoak, Manakazeko, da auzo bada Palogonito, da nadia baserritarrak. Da egun baten junginen rona hartzea, hango rona kriollo, baserriko rona, eta rona izan beharren esan nion, hau zer da, rona o dinamita? Horenak esaten dute rona horri, da, erren kriollo dinamita. Nio gogoratzen azartu nula bi putxito, han esaten duen bezala, bi kafeko taza baten bi putxito hartu nun, da ja ez nahi batzen ezer. Ez nena faldu, da ez egin, oia, lota da. Beraz, ura ez da hemen aurkitzen duen rona bezalako. Ez, keba, dana sartzen du, rona, ura, alkola, tenen dana egin du. Zuk ez duzu zer goratzen, baina beraiek ez dia hasten zutaz. Eta zu ron horrekin txundituta, eta beraiek aldiz elurrarekin txundituta, ez da? Bai, beti danak esaten du, elurra nola dan. Nola da, tan esaten du oso polita dela eta oso hotza. Da probaiteko refrigeradoren o kongeladoren 5 minutu esku esartu, eta egeo esan. Da, bai, mutila bentzea gehiatu da, txundituta gehiatu da, gehienak, geho beste mesakek badauzkat, angoko launak, eta, gehiatu di flipauta. Claro. Elurronekin eta hotzonekin. Bide batez, gure entzule Jon Etxabek, idatzi digu, esaten, urte berri hotz, den hori. Urte berri hotz, zurire bai, Jon. Nahiago Kubako beroa baino. Bai, Torreviejaco Mediterraneo epeltasuna, Kubako beroa. Baina, lurretan pozik aditza, ez? Argazkiak ateratzen. Hori da Instagram egotzen. Kaitos, ni ziur nao azken urteetan Santa Claran zure kuadrillatxo berria sortu duzula, seguro. Ezagutzen gara txiki-txikitatik, anaiak garela esan dezakegu, eta badakit gaitasun hori daukazula, lagunak iten, eta perresila izaten, talde batean. Seguro kuadrillatxoa, eta sortzen duzu zure bizitza ohitura berrik, eta zegiro dago egun Santa Claran. Ze mugitzen da, kultur hiri bat dela esan dezakegu, nolakoa da eguneroko bizitza Santa Claran? Bai, nire ja kuadria daukat, bai hori da. Santa Clara, han esaten duen bezala, eta nire ikusita, han bizitzen da, la ciudad más alternativa de Cuba, erderaz izan da. Daukazu, Che Guevararen buruz bizitza, mausoleoa, trenbitatua, baino ez da hori bakarrikein. Kulturalki da oso aberatsa da, Santa Clara. Dakezu, dago leku bat da, la Mejunje, da egunero aktibidad kulturala desberdina daukazu. Punk, travestis, trova, egunero gauza bat desberdina. Gero azte bukaetan paiasoak, osak, da super alternatibo. Da, urten behin, Santa Clara egiten due Ciudad Metal. Ciudad Metal da, dana punk. Dana taldea, punk. Da, punk danak, Kubako punk danak etortzen dienoa, Santa Clara. Da un txoke kultural izugarrizkoa. Kuban jendea txeatorri dana, da dena krestakin, pum, baino da gehatzen di, nahi garritu, da gehatzen di jendea. Ni beti izan dut Kubara joteko gogoa, nahi zinez izan, baina gustatuko litzaidateke eta guain zuri entzuten, bereziki Santa Clara joteko gogoa pizu zait. Eta animatze bat naiz eta Kubara jote bat naiz, ze egin behar dut La Casa del Baskora joateko? Orain, hilo bai daien pagina bat interneten jauna, da kontaktuko eta itxeko, honena korreo elektroniko eta edana da, hemengo wifi ez da. Da oso motela. Da honena WhatsAppetiken, da bialdu mezu bat eta da La Casa de Basko. Guretzako errexena, mai, pasai guztuk gaitozen kontaktua eta WhatsAppa. Hangeena, el boka boka da. Baina guretzat aiz hemendik ara joateko, zuri WhatsAppa botatzea.
Eta Facebooken bai, ez? Facebookeko paginen bai, La Casa del Vasco, zo errexala horti sartu, elbide hartu, eta bai. Bai. Bai, da gero han, zu egungo zenekin egun osoa. Gela presioan barru nintzen da bizitak iatua. Nesaten dut nintzen dutela alokatu gelak, ez nidak itxena, Che Guevararen buruz. Da itxen dugu, normalki, dana ikusi mausele bat renbiltatua, dana Santa Clara dana ikusi, eta gero kulturalki ere, jendea torzi malema da, 2 egun, ez da espertzen. Goiko terrazatxotik ikusten da mausoleoa, zuzen ikusten da. Bai, terrazatik daude pigela, eta gero joen terraza. Gela bakoitza bere izena bota gelen izenak, bota sartzen sarenean etxedek, La Casa del Vasco hortan, zer aurkitzen dugu goia, beran justo sarrera ondon. Zer aurkitu ezak Boliviako... Bueno, dauzkat bigela, da bigelan tarten daken museo txiki bat. Da, museo txiki hoi da, aurpegia jartzeko, geho mausoleoa jungo gekustea, korputza daude, 58 korputza daude, Bolivian eundakoak. Da, museo hortan dago, txariton argazkiak, zu argazkianekin, da pixka buruz, jendea jasartzeko pixka buru nola ikusiko dugun, da bisitaen nola izango da. Eta bisitarien artean, dagoeneko egon da euskaldunik? Ostatuan? Bai, gehiena. Gehiena euskaldunak. Gehiena euskaldunek. Bai, gehiena izan da boka. Bai, lehen gurten neuken apirilan, borrezer bat, Tolosako jendeak, desberdin ezien, ez bakarreken bat. Da, gehiena euskaldunek. Gehiena. Beste euskaldun batekin eta gertuko duzun pertsona batekin Imanol Arteagarekin momentu magikoa bizi izan zenuen, kinto afari batean, ez? Bueno, konta iguzu hori nolakoa den, eta zein den Imanol Arteaga, zergatik bera ere garrantzitsua zuretzat, Che Guevararen inguruko hurbiltze prozesu guzti horretan. Guandala, urte batzu bazkari bat ingendun, da txikinen zigarro bat erretzea, hola egin itzeiten, argazki batzu buruz, del Che Guevara, da Tania la guerrillera, hildak, eta dani pixkatasin nun, galdezen, baino ze argazkiko, da hola egin itzeiten, da gero betxea jo nintzen. Da betxea jo nintzen Zaragoza, da argazkik ikusi nion, da 6 Che Guevarana, da 2 Taniana, bat fotokarne eta bestia hilda. Taniana eta zanego, hemen dakezuna da, Tanian argazkik hilda ez dago ez da bat ere, munduan. Hau bakarra da. Altxor bat. Tania Bunkerren. Hasi ginen itzeiten, da dakena da, geho hasi ginen pixkat investigatzen, da ingendun talde bat, da txeluloide. Hor hasi ginen, da, bueno, azkenen Kuba torriz da lehen gurten, da, bueno, txoratuta dau, berriro nahi dola ontzal jugunekin, da, bueno, da launen baino anaia da. Usteka behan gaina, porque Imanol Tolosarra da bai, Enrik lan bizi da, Zaragonen, Tolosar asko daude Che Guevararekin, bueno, asko ez dakit, baina Angel Cuerdo, gure kolaboratzaile eta laguna bai, geroz de motozikleta. Uste dut, datorren astean, Amerika Latina motorrez nola zeharkatu, kontatu behar digula, bai, eta egin zuen bideo hori. Eta argazkilari ura iturraldek bai, azun erakusketa bat, Che Guevarari buruz laigeran egon zela, eta hori ez dakit Tolosan zer dauka Che Guevararekin. Kaitos ni badakit, orduk itzegin dezakezula Che Guevarari buruz, ez? Eta dakizun guzti horren pixka bat entzulei konpartitzeko test moduko bat prestatu izu, galdeketa modun, ez? Ni jungo naiz izenak eta lekuak aipatzen, eta jun botatzen burura etortzen zaizuna, eta adibidez aipatu duzu Tania Bunker, ez? Zein zan Tania Bunker, eta ze ikusi genuen Valle Granden bere jobia, eta... Bai, bueno, Tamara Bunke bide zan Tania la guerrillera. Da Che Guevara ja, behan, figatu zan nola zan Andreo, ezak ez duken gosti idioma, oseak ez zan Andre bat 30 urteko neska bat, oso lista, oso aurreratua. Jaio zan Argentinan, da gero 16 urtekin juntzan Alemania. Da, itzaldi baten, Che Guevarari inzion de traductora. Da, ja Che Guevara behakin figatu zan, da gero Tania juntzan Kuba. Da, Kuban ja Che Guevara sanzion, beha jun barzola Bolivia abrir el foco guerrillero. Da, in barzola bi gauza, garrantxetxoak. Sartu, en la cúpula militar,
da el alta burguesia, espia bezala. Da hola juntzan, da sartu inzan barruaino. Daude argazkik barrientosekin, obandokin ziela presidenteak, osea, que inzona emakume hoi haundi izan zan. Hau bezalako gauza bat kontatzen dunean edo nori pertsona horrek esaten du. Eta zu nola dakizu hori. Hoi da, zuk aipatu zen. Helen aipatu dut ez, badagoela, aipatu ditugun pertsona guzti horiek egin dutela momenturen batean galdera bat. Aizuk aitos, eta zuk nola dakizu hori, zenbatetan entzun duzu galdera hori, Ditzen mani baduzu, erantzungo izu. Gauz asko ez daude liburuetan idatzita, baina Kaistosek badaki, elkarrezketa asko izan ditulako, ez? Adibidez, bueno, guazen igual Che Guevara txikia zenetik, ez? Rosario, Altagracia, Alicia Repeto adibidez, zein da Alicia Repeto eta... Alicia Repeto zan, bueno, markatu, da azkeneko jabea Che Guevara jaio zan etxe baten, entre Urquiza y Entre Ríos, Rosarion. Da behar zan jabea, etxe hortako jabea. Da azkenen biok behakin zeitenan egon da, zantzun, korralito asuntokin da, inbazola saldu. Etxea, azkenen saldu inzon, baina zan azkeneko jabea, pribatua. Guain ja uste dudala ja museo bat. Eta hortik, Txarito, Altagraziara... Bai, bueno. Che Guevara txikia zenean, bere... Txarito gure entzuleak jazagutzen dut. Bai. Zegin berari buruz, justo urrian uste dut. Bai. Ez que gainera gauza izan da, ez degula behin jun zeo zerbila, dana atera da, nahi gabe. Ez geha mendiken plan batekin da, jungo ya Altagracia eta Txaritokin nengo geha, o bestekin, o Alicia Repetokin, o Pombokin. Beti jungea, da ez pensatu gabe, eta da, Rosario González Duran Txarito, zer esan, zoragarria emakumea. Bea zeukan asko Che Guevararen buruz, baina Che Guevararen ere, Rosarion nola zanbia ere asko zeukan Che Guevara. Emakumea uzan, zoragarria, bai, zoragarria. Asko itzen genuen berari buruz, eta beste egunen batean gehiago itzen dezaku Txaritori. Zan betxea, kozinera niñera mazazpi urtekin. Osea, que egon zan jamar urte behakin. Ez da la niñera kozinera, ia arreba bat bezala zan. Eta oraindik jarraitzen duzu harremanetan, bere ilobakin eta guzti. Orain urte berrion behar dio, behanei, da egon gehitze egite, mensajekin, Manukin. Horrena Manuel besemea, eta semea Manu, bai. Da zure zuzako eskumina baita, noski. Baita, eskerrik asko, zuzenian. Eta etorri zait beste izen burura, ez dakit, Eusebio zan Quebrada del Txuroko gidaria, berarekin jetxi ginela horre Quebrada del Txuro ikusteko nondi Rangersak etortzen ziren eta... Bai, Eusebio, hoi zan makina bat. Ni nahiko ibilien ez mendin badakizu, da bizikletan, da zan baserritar bat, da betxankleta zarkin gizajoa, da guazen, da aldapa, izugarrizko aldapa bera da. Da bera junginen, beha betxankletakin korrika bestaldea, da gu lertuta. Da gizon hoi, be gauzaki, asko zeuken. Asko zekin. Gu junginen ez horrez errez. Ez zeon informazioa, ez zeon kotxe bat juteko, ez zeon ez errez. Horain ja esaten duen maten dola, Disneylandia esaten dela, ja jenkia batek ikun bat dezu, danaitxita, txamponakin, baina gu junginen ez zeon ez errez. Eusebio, baserritarroi. Nik anargi ulertu nuen, liburuek askotan esan dute, enbutu ez zelakoa dela, Rangersaz goian eta gerilleroak beran zirela, eta Eusebioi esker eta jetxi ginenean egia da, enbutu hutsa dela, eta beran baldin bazau eta goian Rangersak eta iesik ez zegoen eskapatoriak. Amazazpizien, hasieran. Da Rangeria zien 1.500, 2.000. Da zulu hortan egon da, eta goien, Ranger, pensa zer lan, Granadakin abioiaren zan apal botatzeko, ez zuen ez botatzeko, zeatik Ranger zeudela, azkenen armamentua amerikanoa noski, pensa nola zan. Seguiremos adelante, como siempre si seguimos, con el pueblo te decimos, hasta siempre comandante, aquí se queda la clara, la
entrañable transparencia de tu querida. Eta ja, goazen Kubara, venga, goazen Kubara, ja pasadio Argentina, nun jaio zen Che Guevara, nun hil zan, lagidera eta goazen Kubara. Eta ezakit, lehen izena etortzen zera burura da Aleida Guevara, bere alaba, zu egon zara berarekin. Bai, bueno, alabakin ez, emaztekin. Emaztekin, bai. Emaztekin, bai, Manu eta nihon ginen zentroa, Centro de Estudios de Che Guevara, da, zuzendaria da Mari Carmen Arrieta. Da, emblema bat, Che Guevararen mundun da emblema bat. Da, behakin itzeiten, etorri zan emakume bat, sartu zan etxe horta, da, manion, besokin. Mari Carmen Arrieta, berakin zuen ikerketa, osea, ezurrak eta gertu ziren Baia Grande, Rotary Club eta berak zan ikerketa egin zuena. Hori da, behan zan, figura importantísima zaten dana. Beha juntzan hori ikustea. Aber beha zan, da, bai, da, emblema da. Che Guevararen buruz, dana daki. Che Guevararen buruz, da, karo. Beha funtzan, beha, Che Guevarari hildakeo intzoten eskuk muztu. Da, totalen 107 kortu. Batei, esku falta zaiot, da, karo, hau funtzan ikusteko beha zan. Da, karo, azkenen beha zan. Mari Carmen Arrieta, baina zuzendaria, Zentro Estudios Che Guevararen zuzendaria da. Mira, gorputzak aurkitu berriak ziren Baia Granden, egon ginenen, 89 uste dut aurkitu zirela, eta gu 2001 urten edo. Eusien 30 urte zulo baten. Mausoleo bat egiten ali ziren, egurrezko, baina zegoen bukatuta, zegoen erdia bandanutzata. Hiltze jartze. Aventura. Eta gogoratzen nahi zabai, Tania Bunkerren esaten zuten Estramurosen, ez? Eta hango emakumek hartu zuten gorputza eta sartu zuten Hilerria Berriro eta Santa Tania ditzen zioten. Bai. Funeralean, elizan, Barrientos egon zan ere. Da, hil zioten, Kanpo Santun sartu, da, Baia Grandeko emakumeak zeitzen zuten, loreak eman. Gobernua Barrientoseko zein zon, korpuzatera, da fosaban sartu. Hor zeuden fosan, Ñato, Tania, Miguel Koko, Julio, dana zeuden hor. Da, inzoen hor sartu. Da, egon zan beste ja 30 urte, desagertuta. Tania korputza. Che Guevararen da beste 30 urte desagertuta. Eta nolakoa zen Aleidaren jarrera edo? Beroa. Oso txumea, oso humildea, bai, oso torrezan, egunon, eta, emakume hoi da, eta barrundakena burun Che Guevarakin laume uki ditu. Ezkondu eta momentu magiko bat izan zen, momentu hori. Txakurrarena, kontau? Bueno, elkarrek zetau. Beak inoen da geho, kanpoa joan ginen, eta Mari Carmen esan zuen argazki bat hartzeko. Animak urtu nintzen pixkat, ze aizea, eske hemen dau txakur bat beltza dara muraia. Gertu zan hola Mari Carmen, esaten baino baldakizu txakurren izena, bueno. Muraia zan. Dena dakit. Alta graziakoa negrita. Che Guevaren txakurren izena, eta botazu muraia, eta, karo, beste batek esaten du, eta zuk nola dakizu hori. Eta, gau, Manu, pensai, Manuel Arteaga nola gehiatu zen, arratea zen nola, superarro bat zen, Mari Carmen ere, horrez da, zentro, eta ez die persona normal juten, junginen materia bat ematea, eta, karo, ikusteko epea ere gudak igula, Che Guevaran buruz, da, gauza da, mantentu bizirik be idealeak eta be gauza. Imanolen argazkiak publikatu gabe direla, ez? Originalak, eta hori zan oparia Aleidarentzako. Bai, hori da. 8 argazki. 8 argazki. Eta geho beste, ez diez bakarriken 8 argazki, Che Guevaran eta Tanianak. Geho beste 3.000 argazki daude, koloren, diapositiba, be osa batean zeutra, Barrientosen hau bando, Cardenal Maurer, Shelton, Papi Shelton, izan, comandante de los Rangers americanos, usala preparatzea a los Rangers bolivianos. Osea, que argazki eta personajeak, eta koloren da diapositiban, impensable.
nuzion behosa ba, apaiza zara, ba, oi. Hor gabe de guantik investigatzen. Eta gero, okerrez banago, egon zinen bai, Alberto Granados duke, Alberto Granadosen semea, bidaiotu zuen motozikleta hori, buelta hori Latinoamerikan, eta berari esker Casa Afrika joan zinen, eta deker ezagutu zen. Bai, han bertan, Alberto Granados da la Casa de Afrikako zuzendaria. Da, gizon bat, eskeztakin hori zen, da, txarito bezena baino gizonen, zora jarria. Da, bai, bilera bat inzon, eta konbidatu izin. Da, bilera hori zer zan, Kongo neon ziena, bizire daudenak, Che Guevarak neon ziena Kongon. Da, hor zeon, komandante Dreker. Da, beak neon itzeiten, da, da, geho bakarriken ez komandantekin. Da, hango jendekin ere, da, karo, dena biltza, karo. Nola Kongo neon zien, da, jende horrekin esaten dizu gauzak, batzuk, librutan dela otortzen. Zu hartzen dezu liburu bat, hogeita bat, da, beti ez zer faltako, da, zen esaten dizu, ane ondana. Da, oso guztua. Eta zuko horrelako askorekin egondakoa, adibidez, pombo etortzen zaite bai, ez? Jarri Villegas, uste guen dala urte bete izala, zu egon zinen berarekin, guen dala 2 urte. Bai, behan atzitekin honen zen ja urte bat, ez dauzeko. Da, lantokiko lekoa jo nintzen, ezin dut esan, Da, beti jote nintzen, da, nahi dute Jarri Villegas ponbera ezagutu, eta beti ez. Da, telefona utzi nun, Labanako launen etxen telefonoa zenpakia, da, egon batergo Wilfredo esatzen, Juan Carlos, la llamada, da, zako, da, tu nun, da, bai, Juan Carlos, bai, Jarri Villegas naiz. Jarri Villegas, pomo, da bai. Naiz netxea torri? Nola, zure etxea bai, noski. Noski nahi dutela. Elbidea, da, hartu elbidea. Bale, hartu elbidea, kotxea, eta venga, toda letxe. Ze ona. Ginen, da, elkarrezketa ez, zan, hoi itzei. Sola saldi, bai. Ginen 3 ordu eta erditze iten, hoi zan, hoi Che Guevarak enion zan. 14 urtekin hasi zan Sierra Maestrat, geho Kongoa juntzan ere, geho Bolivia, oseak beti Che Guevarak enion zan. Hori nik, aipatu ezakete bai, Alicia Repetokin edo Txaritorekin, ez ginen egon ordu laurden bat, atxalde oso bat, edo 3 ordu, 4 ordu, lasai, horregatik hainbeste informazioa sortzen dira horrelako elkarrizketan. Gujun ginen gainea, aste lehenago joan zan beha. Justo, bai, egia. Egia. Zu 2000 batean, hola, eo zinen, eta hola... Eta zu nola dakizu hori. Nola? Eske ni jo nintzen ere... Horrengo asten egon nintzelako. Por ahí andaba. Osea, que, claro... Claro, zantipoa flipauta, zu juitzen ustetan, da mutie, semea, Alicia Repito, zein zehazu. Da, karo, tipagatu zan, nola, baina nola. Nola dakizu. 2000 batean. Jo, bat die pasa urteketa. Liburu batearen entziklopedia bat idatzi dezakezuzu Kubari buruz eta Kubako pertsonaia guztionen inguruan. Hombre, ni ikastolan ez zen oso nahi. Hori esan da. Baina, gustokoa ikustetetena, bai. Da, egun baten beste irratian, Roger Blastukin izan nun, vais a conocer la verdad Che Guevara, eta ne arreba saltzin, eta ni nola dakit, kanpotikin ikusita, nola dara zure egia. Ze, gaur, ni egia aiatzeko horreaino, gauza asko letu ditut, irakurritut ez diela egiak. Eta da, errexak, batetik bestetik konparatu, da, jazta. Nik ikusi dut gida batzuei, isiltzeak aitosek, esaten, ez da, ez liburu esatu baietz, baina ez da, ez liburu esatu baietz, kontrastatzen datuak, behintzat esan dezegu, salantzan jarritzakegula esan dakoa, Bai, da, bilatzea. Informazio asko dago interneten, por ejemplo, Che Guevara, ez dakize, bestea, beta bai, egie da zuretzako. Baina nondiken datorre informazioi. Iturria zain den. Ez dut esango nondiken, oski, badakiko nondiken datorren. Hoi da, historie bestaldetik kontauta. Kaitozen iturriak, esan dezakegu benetakoak direla, ez? Nik behin oparitu ziaten irakurtzeko liburu elektroniko horietako bat, ez da egitzen markakoa zan, baina liburu elektroniko bat, ez? Eta bazituen liburu batzuk sartuta bertan, erosterako. Eta horietako batik izena zuen Ernesto Che Guevara, mitos y
oso izen despektiboa zen, osea, Guevararen irudia suntzitu nahi zuen, ez? Zen, bueno, a ber, eta horreneko orrialdean 5 ortografia akatsi duen. Eta esan, ostras, honekin ezin da jarraitu. Horrazen bada, zegia kontatuko duenek. Akaso lehenengo horrian ez, lehenengo 5 horritan, baina bai, akatsa asko zuen, oso gaizki datzita zegoen, zer da, txapuza dauz, jazta. Asko dau. Baina, bueno, nire kasu iten, bueno, kaso, bai, justo, ikusi piztega irakurri, da, ez da, beti ez dozir ikasten da. Bai. Baina, ez dakit, hitz egiten due, desde el odio, ez dakit nola zan jende hoi. Zau izan gaiztoa, izan xixinobado, izan ez dakit ze, bueno, bai, baina konparatu, ez, gauza asko onak ez ditun. Gaiztoa malimadan ni ez naiz izango segidore bat Guevarana, hoi argi daukat. Asesino malimada, beste malimada, ez, oi. Bai, beste ez. Eta zuri Kaitos zer eman dizue Guevararen bide hori egiteak, osatzeak, bizitzan? Ze osatu dezu zure izakeran edo zure bizitzan? Nik batzen naiz, 12 urtekin, ez hainbeste, gualdala gutxi, 12 urtekin. Venga, ba. Duela urte gutxi batzuk, bai. Mutil batei kamiseta batekin. Da, zan, argazkia Guevarana. Da, ikusi nuen argazkia, da, baina, beraz zeo zer jartzen zon. Da, zan, hasta la victoria siempre. Da, mutiloi, esaten zolo izu, baina, arpegi ondo dago argaztia, baina, hasta la victoria siempre zer esan nahi du. Da, pixkatu hasi nintzen. Da, geho, hombre, nola ez, inauteritan postu batir ikusi nun, bandera bat argazki horrekin. Da, hasta la victoria siempre baita jartzen zon. Da, gizona esan nion, nahizu, oize, ez da gizon hoi. Da, esan zin Che Guevara da, eta bendera hoi kubana da, bueno, ja badaki kubanoa da la tipua, ez, bera argentinoa da, eta hola sinitzen pixkati irakurtzen, da, interna gabe. Ikuste zuen inauterik ze garrantzitsuk dian? Zenbat ikasten da inauteritan? Eta ezorduetan tabernatan, bazegoen Tolosan taberna, mini taberna, denak itxita zirenean, barrun izten sanatea eta mertxekin Raule hor barrun ginen, behin Ismael Serrano etortzen esan, Tolosan jotzea, eta han bukatu zan, gubiokin, eta hasi ginen, Che Guevara iburuz, bai, papa cuéntame otra vez, eta Chiapas iburuz. Bai. Egon ginen, hoi ere jatorra tipua, bera. Bai, han bukatu genuen Che Guevara iburuz izketan, bere anaia zan, ez, Ismael baino gehiago. Guevarian nagoa, ez? Papa cuéntame otra vez itzak izatez, anaiarenak dira. Bai, baina oso jatorra tipua. Sincero, bai. Egon ginen itzeikin ez dakik. Zatik, esan zon, konzertu buketautu geho, seguro ikusikoa gehala en el peor antro de Tolosa. Bueno, badu esaldi bat, Ismael Serranok 100 días abestia orkesten duen, en los peores santos y a las peores horas se junta la mejor gente. Lekuriko kerrenetan, tabernaniko kerrenetan, eta ordurik txikienetan elkar topatzen du jenderik onenek. Hori duela, 15 urte izango da. Principio incertidumbre diskoarekin zuzeneko osatzen zetorrela, akaso? Baino gehiagotan izan da, hemen? Igual lehenago. Bai. Bai. 15 urte? Gehiago. Egia da berak Euskal Herrian segituen birek egin. Pero horeretan egon ginen ikusten, bai, niesenen. Bukaito, izan dugu hemen Julio Vila DJ idazlea. Aipatu dugu Ismael Serranoen anaia idazlea. Noiz bai pentsatu alduzu liburu bat idazten edo beste batekin gauza guzti hauek kontatzen? Bueno, ni egia esan da ni ez. Baina jende asko esan dit zergatik ez de liburu bat ozeo zer egiten. Bueno, aki jantzen daki. Zeo zer badaukat, txikitatik hasita, arazkekin, baina, bueno, gaina, ingo nuke liburu bat,
ez jendeantzako, launentzako. Eta legal du hoi, hemen gatzeko. Indetena, da pixkatxoratuta nago, da nahitxiko, utzi Santa Clara jun, Kubara ez dakizugarako kultura nola dan hostal batekin, ez da reixa hoi ere. De aquel guerrillero loco que mataron en Bolivia. Bolivia, hori da. Papá, cuéntame otra vez esa historia tan bonita de aquel guerrillero loco que mataron en Bolivia y cuyo fusil ya nadie se atrevió a tomar de nuevo. Y como desde aquel día todo parece más feo. Papá, cuéntame otra vez que tras tanta barricada y tras tanto puño en alto y tanta... Juan Carlos Arrobarrenak aitosi eskatu behar diogu, inoiz liburu hori idazten balin badu, bigarren kafea gurekin hartu behar duela. Bueno, batorriko geha berriro. Eta gainera, zuk esan zen bezala, lagun arteko liburua bada ere, horrek balio dugu, Ez dauka edizio zoragarri bat izan beharrik, eta ez da gize editorialek gauzatu beharrik, inoiz animatzen balin bazara guzti hau biltzea. Gainera, Che Guevaren lagunen artean egon dena, kontatzen badigu gauzak lagunen artean, ez dakit, altxorru. Zentzu hartzen du, ez? Kontatu dakizu guztia. Hartu behar duzu Che Guevararen lagunen inguruan jakindakoa, zure lagunen artean kontatzeko. Queda lejos aquel mayo, queda lejos Saint-Denis, que lejos queda ya por Sartre, muy lejos aquel París. Sin embargo, a veces pienso que al final todo es igual, las hostias siguen cayendo sobre quien habla de más. Y siguen los mismos muertos, podridos de crueldad. Mueren en Bosnia los que morían en Vietnam ahora. Mueren en Bosnia los que morían en Vietnam. Juan Carlos Arrobarrenak aitos mila esker, eta esandakoa bigarren kaferi nahi duzunean hartuko dugu berriro. Berri etorriko naiz. Eta WhatsApp askatuko digu Mairi, ez? Akaso zu etorri baino lehen gu joango gara. La Casa del Vasco, Santa Clara, Copelia heladerían Ondón, Mausolea Che Guevara justo frente en Kubara juten bazarete, Santa Clara jun. Bai, anetxe badakizu. Eskerrik asko, kaitos, laizter arte. Ba, Ismael Serranok 20 urte osatzeko Oye Siempre diskoan egindako Papa Cuéntame otra vez kantu mitikoaren bertsio honekin murgilduko gara saioaren azken txampan eta Laister elurrari buruz hitz egin behar dugu, baina ez Instagrametik, bizipenetatik. 80 urtetik goran elurra asko ikusi duen emakume batekin aritu behar dugulako. Mezu oso garrantzitsu bat iritsi zaigu Twitch bidez. Marko Auterre. La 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 da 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 beste bat. La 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 da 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 la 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 da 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 da. Ezkera erotu lasai.
Keep calm and bigarren kafea. Europako funtsen inguruan asko ari gara hitz egiten, azken aste luzeetan. Mikel Otero gaur gure artean, egunon, Mikel. Funts berezi batzuk sortu dituela, hau da, Europar Batasuna funtzionatzen du normalean Europar aurrekontuekin, eta horiek 6 urtetarako izaten dira, baina nonbait ulertuta sartu garen COVID-aren ostean, sartu garen krisi horrekin, estatu eta zonalde gehienek ez dutela bete baitan aukera nahikorik izango berreskuratze ekonomikoari aurre egiteko, aparteko mekanismo bat bideratzea edo mai gaineratzea erabaki zuten. Gerta egiteke azkenean Europako funtsa hauek baldintza batzuen pean etortzea eta baldintza horiek segun eta nolakoak diren gerta diteke azkenean gizartearentzako edo gizartearen zati handi batentzako kalteak onurak baino gehiago izatea. Guk esan duguna da, orain arte izan dugula parez pare gure aurrean jokoa ireki nahi izan ez duen gobernu bat, gobernantza eredu zaharkitu batekin, non hau ikusi duen besteaien Uztagiri karamelu poltsaren metafora erabiltzen duen, askotan aurrek karamelu poltsa bat dute, eta horrekin nola baitere jokatu, nerea da, eta zuek, neri begira egon behar duzu, eta hori, azkenean erabili du egiteko modu hori, oposizioa kanpoan usteko asmon armenarekin, baina oso oposizioa darek azkenean orokorrean herritarrak ikusi ditugu. Hasieratik esan genuen, hemen subiranotasun arazo larriaren aurrean topatzen genuela gure burua, eta guri zela besteak beste arrazoi bat gehiago prozesu guztia herri eriketat hartzeko, kontutan hartu behar da, Europak egin duena da, orain arte banaketa bat estatukoa, eta gero estatuen barne mailako banaketa hori, hiriburu bakoitzeko, estatu hiriburu bakoitzeko eskuetan uzten du eza. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiuri nola emozionatzen ari zego. Elurretan kantari da biltza. Eskata agudo dago, Oringo eta kilkerrak margotu dituzte. Goiurik emozioen kutxa beti irekita daka. Elurretan kantari da biltza. Eta emozioen kutxa irekitzen digu beti gure urrengo gonbidatua, Kontxita Beitia, arratsaldeon, urte berrion, muxo handi bat, zemoz? Urte berrion eta bezarkada ondi bat, horixe, alzabera. Bueno, badugu jinjana bezala txuria eta beltza, Kontxita Beitiarekin aritzeko. Txuria elurra bera. Eta beltza, lehen esan digulako, aizue, eta nik estatu batuetan gertatzen ari den honen inguruan ere hitzein nahi dut. Beraz, bientzako tarte hartuko dugu, Kontxita? Bueno, gaur Marimi zer. Marimi, ez aldizu deitu, Durangon dagoela, bilobekin, eta ezintzuela, tarte hartu. Deituko dion ni Kontxitari, eta uste non hitz egin zenutela, iuntzean deituko dizu Marimi, Kontxita. Ez egin, uste non gero
bukatzen dugunean askotan, gero elkarrekin hitz egiten dugu, denbora luze bat. Ikusten dut, bai. Baina horretik ez. Bai, ikusten dut telefonoak hor jarraitzen duela, eta ez zaituzet kotillatzen, ez indagizut. Baina ikusten dut, gu saioa egiten jarraitzen ari garela, eta telefonoak hor aurrera darraiela, esan, hauek ari dira, mingainari eman eta. Baina kotilleo ez, kritika bat egiten dugu. Kritika zuzena eta baikorra. Bai. Beti baikorra gaina. Kotilloa, Kontxita esaten nuen, nik ez da izuzela kotilleatzen, ikusten dudala hori ari zaretela izketan, baina ez dudala zer entzuten. Horregatik esaten nuen kotilloa. Horregatik. Zuek ez, zuek, txutxumutxuka aritzeko ez zarete jaio. Ez, hortan denbora pasatzeko ez. Hortan ia badaude telebistan nahiko kotilleoak eta nahiko gauzak eta hori entzuteko ere ez nago prest. Beraz, nahiago ere beste goza batzutaz hitz egin. Adibidez, elurrari buruz. Elurrari buruz, zuntza taldearen elurretan ari gara entzuten. Zemen bagaude, gu gizarte bezala, flipatuta, gustora, gozatzen, txundituta, aspaldi etzuelako akaso Euskal Herrian hainbeste elur botatzen, baina noski, historian atzerago eta memorian atzerago egiteko gaitasuna duzuen, no, Kontxita, gogoratuko dituzue, elurte handiak zuen bizitzan, ez? Bai, elurteak izugarriak ikusi izan ditugu, baina ez askotan, Ez askotan, oain bezala lehen ere hori gertatzen zen. Urte batzuk pasatzen genuen, elurra apenas ikusi gabe. Baina, alako batean, natxuri ditzezun dana, eta orduan, sekulako poza. Baina poza horrek irauten zigun 2 egun. Bakizute zagatik, gero, azten ginean kalera ateratzen, ia beltza bihurtzen zen. Txuritasun hori dana jun egiten zan, eta dana bestuta. Eta orduan, esan atsegina, esan polita. Eta gero, hotza egiten balin bazun, azen olako bildurra, etxirristra ez egiteko. Hori ere, beti gertatzen da hori. Baina nik uste dut, nik nire bizitzan ezagutu dean urterik elurtuena edo elurtsuena, esango nuke, 1956 izan zen. Eta nintzegatik gogoratzen naiz hainbeste urte horretaz, magisteritza egiten ari ginen. Eta Kandelaria egunean, otsailaren 2an hasi izan lurra egiten, eta hilabete osoak irauzun. Batzutan egiten zuen lurra, baina denbora gehienean oso hotza egun hauetan ahidan bezala 0 azpitik, berdin. Eta orduan, dana, egoten zan, gogorra, eta oso peligrosoa ibiltzeko gainea. Digo, naiz niri, bota berezi batzuk erosi zizkiatela etxean eta. Eta gainera, magisteritzai joateko, trolebusetan joaten ginen. Zuek trolebusak ezagutu aldituzue hemen. Maik agian, bai. El pote verde ditzen genuen guk. Trolebusak, bai. El pote verde, trolebusak, pote verde zan, Tolosara juten zana, Bai. Horixe. Bengoak urdinak zidan. Vale. Eta orduan, trolebusaiei jartzen zieten kate batzuk kurpiletan. Eta gure zan eskandaloa, alde batetik ezin ibili. Eta betik, gainera, ezakit, oso motel ibiltzen zan, eta, baina uni oso gustora juten nintzen, orduan pasaien bizi nintzen, eta tegorrietan daño bakarri junglar nun, magisteritza eskolan zegolako, baina adibidez, Goierritik eta Zertiranak, Ordizitik 4 edo 5 genitun gelan, gero Tolosatik ere beste 4 edo 5, eta gero Pasaitik beste 200 bat edo horrela, eta bakarri Pasaikoak eta Donostikoak juten gineak klasetara. Orduan, pasagendun, urte hilabete osoa, han jardinean zegoen
eroritako elurrura nahiko politxe zegoen, eta jolasten pelotak egin eta elkarri botatzen eta horrela, era hortan, eta oso hotza pasatzen genuen, baina oso gustora sartzen ginen gero berriro gelara, eta gero gelan ez genuen bat ere lanik egiten. Irakasleak sartzen ziren, eta orduan baitutxu mutxun. Kontxita, garai horietan magisteritza zenbat urtekin ikasten zan? Amala urtekin azten ginen magisteritza ikasten. Hori ba? Kontxita, galetu dizu, nahi ditulako hemen zenbakia kalkulak atera, urtekin. Ez, nik pentsatzen nun, ui ama, berrogeita maseian, Kontxitak amasei urte zituen. Ez dago. Ez dago. Nik amasei urte nituen. Hori da, bete gabe, amabos nituen. Hori da, Kontxita 1900 eta 40ean jaio zen, eta orduan amasei urte zituen. Noski. Amasei egiteko maiatzen, hori otzailan gertatu zen, oraindik 15 urte nituen. Eta orduan oso bitxia izan zen. Batez ere, egunero junginanok, gelditu ginen horrela bizka bat heroina izango bagine bezala, ez? Gauza guztien gainetik, horiek eskolara joan dira, amigo, esan edo zer gauza. Eta nik uste dut hori ere izan zutela gero irakasleak kontutan, eta gu aprobetsatu egin ginen. Beraz, pelota pixkat hartu zizuen, Kontxita. Bai, pelota egitea juten ginen. Eta, bueno, oso gustora. Ni ez dakit, Tolosakoak etortzen otez ziren, ero. Claro, Marimi ez dago hemen hori esateko. Aitzaki perfecto ez juteko. Oso aitzaki nada, elurra. Hori behar genuen. Ordizikoak eta ez zien etortzen, hori ziur badakit. Baina Tolosatik ez dakit. Gero nik uste dut etorri zirela egun batean eta ikusten zuten ze ederki pasatzen genuen bat ere klasi gabe. Eta orduan, esote zuten trena hartzen eta bertatik zuten gainera geltokia. Nik aitortu behar dut, noiz bait, aitzaki bezala erabili izan dudala elurra. Unibertsitatera ez joateko? Hogeita balgarren mendeko, zeta belaunaldiko... Trena, eske badakizu, renfek zer du. Eske gelditu egin da trena. Trena, elurra, eta eske donostiraino Tolosatik, ez pentsa. Norbait pentsa lezakela ez da gizemen dipuntan bizizarela, baina... Duela gutxi elurra bota zuen hartan, tren zerbitzua motelute ibilide Euskal Herrietako txoko askotan. 1956ean trolebusak, ez dakit, Tolosa Donostia ibilbide hori egiten zuen, Goierritik zetorren jendeak, ez dakit, beste trolebus linea bat zen, nunbait elkartzen ziren Kontxita, o trenez etorri bat zuten? Beste trolebus lineik ez egon. Bakarra. Trolebusa bakarri Tolosa daño. Gaur egun, ene bat errepidea ez, ene bat errepide zaharretik, alegia. Ja, bai. Handi joango zen, ez? Bai. Herri erditik zeharkatzen zuen ene batetik. Bai, erditik pasatzen ziren, andoaindik, erditik, bai, eta bai. Horrela pasatzen ziren. Bilabona andoain Lasarte, uste dut, Lasartetik Ondarreta. Lasartetik pasatzen zen, bai, egia da, Hernanitik ez. Tolosa San Sebastián, Tolosa zan uste dute, izenate SST. Horainik ere horra izena dute, bai. Eta gero ia hortik aurrea, Tolosatik aurrera, bueno, norbaite balin bazuken kotxe bat, edo kamioi bat, edo horrela iristen ziren, hortik aurrea, eta tren askotan gelditu izten ziren biderdian. Beraz, benetan ez zuten posibilitaterik etortzeko. Eta gero, beste batzuk aprobetsatzen zuten aitzakia bezala, ez du goiuri bezala, Kontxita, etorri zait burura nire amak kontatzen zuen gauza bat, elurte handiak zirenean eta, enkaro, oinetako konak, ez zeuskatela eta hori, eta eguraldi txarra eta hotza zegoenean, periodiko papela jartzen zuten plantilla modukoan zapatatan. Zuk horatzertaz, o... Bai, eta gorputzean, bai. Bai, galtzasko.
Jerseen azpian. Eta gero, hanketan, kalzetina batzuk jartzen genituen, kalzerdiak eta gero kalzetinak. Kalzerdiak eta kalzetinak tartean, periodiko papera ere, bai. Baina politika paginekin ez? Politika paginekin zutan bestela. Ezakit, behar bada, aukeratuta genitu, no? Estiloko artikuloak edo sartu behar genitun barruan, Seguruzko anketan batzuk eta beste estilo batekoak gorputzean. Gaurko egunez jaio zen, egunkaria gorputza babesteko erabiltzen zuen Jacques Anquetil txirrindularia, eta akaso Kontxita Beitia gogoratuko da, ze Frantziako turra 57 irabazi zuen lehenengoz. Gogoratzen duzu Anquetil, nik Anquetil ezagutu egin nun, Eskiza hundia da. Ezagutu egin nun Anquetil, bai. Ui. Bai, ezagutu berarekin hitz egiteko moduan, baina nire ondoan egontan. Hemen karrera bat zegoen, Donosti, Gule barretik ateratzen ziren karreraiek, eta, orain ere klasika, nik uste ere klasikaen jarraipena... Bai, aurretik izango zen lasterketarik, bai, ze urte egiten. Eta Anquetil etorri zan, iturra irabazita gero gainea, eta Anquetilen inguruan jarri ginen, ez dakizu zenbat jende, eta, oso majpazan, oso frantsesa hola, baino oso guapoa, eta oso gustora ginen ura ikusten. Eta gero, oso bitxia, Goierrin adibidez, gertatzen zen, San Blas, Idiazabalgo festak San Blasak dira. Eta San Blas izaten da, bakizute, otsailaren 3an. Beti elurra egiten zuen. Eta dantza egitea joten ginean plazara, ez txarangakin eta horrela, guk gramolakin eta gramola bajartzen zuten eta gero ia txaranga gero xegoazitian joten. Baina egiten genuen dantza, blai eginda eta gauetan egiten balima genuen dantza, dana izotza egin zegoen. Eta urtero gertatzen zan hori. Eta gero horretzaz gain, han ere hori gertatzen zan, txuria zana gero beltza bihurtzen zala eta zala bat ere polita izaten. Baina nerezako izugarri polita iruditu zitzaidan, Ausperrin gendun guk etxe bat, eta Ausperri da juten ginen udaran. Baina badakizute egun hauetan, atzo, adibidez, 0 azpitik 20 gradu egin ditula, egun batean, joan ginen esan genuen, jo beti udaran, guezen eguan ere. Eta egun batean, gotza egiten zuen, fresko hola, baina ona zegoen eguraldi ona, eta ez genuen ez ere espero. Urrengo goizean jeiki, eta 40 zentimetro genitun, elurtuta. Dan elurra. Baina, ze polita, egin berria, ze gauza polita. Orduan ikusi dut benetan gustora eta elurraen gainean lasa ibiltzeko, egin berritan, ez dago irristatzeko modurik, eta gero gumetxikiak ere bageniten, eta dana bolak egiten, gero sekulako muñekua ere egin zuten, eta oso polita. Baina niri adibidez ez bat ere gustatu izan eskiatzea jutea. Ez gustatu, eta nire zenerrari gustatzen zitzaio, baina niri ez. Ez zitzaidan gustatzen ez giroa, ez esan nerea, nahiago nun kandantxura, formigalea edo zerlerrea, udaran jun, eta hango naturaz gozatu, negukoan, baino, neguan, ez dakit zer nabaritzen ez, eta nire familian danak izan dira eskiatzailea gero, eta nik, elurrari
ez dio gorrotik izan, baino leku horietara joatea pixka bat bai. Zatik. Zitzen iruditzen gure estiloko jendea zanik, edo zebilenik, edo ez dakit, niri eta gainera aspergarri iruditzen zitzen, ni joaten itzanean, eta esan bueno, etxekoa jun daitezen, ni ez nahiz joango. Eta ez nintzen joan gehiago, ez formigalea, ez kandantxura, eta bera, gero ikastolakin asko jundira. Ikastola guztiak antolatzen zituzten horrela, eta dituzte, pensatzen dut aurten ez dutela ezer antolatuko, baino nik uste dut oso onuragarri izan dela ikastolakin junalizatea lekuietara. Nik txikian itzanean ez nintzen juten, eta gero onditu nintzanean nik uste dut berandu zala, hori horretaz ofizio hartzeko bai. Beti izan ditulako ideiak oso garbi. Gainera askotan... Bai, ez non ikusten, ez dakit, esan ere estilokoa. Eta gero hasi izan erregea juten bakeirara, eta... Nik esaten un estilokoa epidagienak, eta ez da egia, ez egia. Ez da hori egia. Jende jatorra asko funda. Eta baino... A ber, zenbat ibiliko ziren elurretan hain Martin Zabaletakin eta beberestea juntziranak, ez? Hoiek beste modu bateko ibilbideak egiten zituzten, edo edurne pasadanek, edo eta biedanak, nola ibili dien elurretan. Atzo bertan Hilarteraino. Bai, eta atzo Juanito Jartzabalek esan zuen, ja ez titula gehiago 8.000 kiloko, eta pelikula bat prestatzen ari dela, pelikula dokumental bat prestatzen ari dela. Mendi filmen ez donatzeko moduko. Bai, mendiei buruz. Beraz, giro honetan, elur giro honetan, eta egiten duen hotzakin, hobeto etxeko berotasunetik besteak ikustea hor elurretan eta mendipuntan. Kontxita, bi gauz esan barezkizut, bat, uste dut ez diogula estatu batuei helduko, ze denborari gabe ari gara geratzen, eta askoz hau zapore goxuago otziko digu, zure haurtzarako testigantza honek, azterako. Trumpena ikusi dugu, denok ikusi dugu, eta hangertatu dena denok ikusi dugu, nik lenguzu bat dauketan, eta bere araze bialdu zigun e-mail bat esanez ondo daudela. Eta lasei daudela. Eta, bueno, horrek arren apura ere, eta zigun, ikusi gendunean, ematen zuen ez dakitzar gertatuko zan, ikaragarrizko bat. Baina, horregatik nik uste nahiko ikusi degula, eta asko oso politagoa dala elurra. Eta batez ere, disfrutatzeko umeak eta ez. Eta hain ume ez garenok bai, disfrutatzen dugu lorretan, jolasten. Bai, baina umeak eten gabe. Hartzen dute trineoa eta bueno, aldapa berazten dira, noi bai izan dezaketela aldapa, bera. Aizu, Kontxita, 20 segundotan erantzuteko galdera dau, amaitu behar dugulako, baina utzi diazu ordudan, gramola ipatu duzunean, vinilo erreproduktore bat bere bozgorailu edo la trompeta modukorrekin edo txampona erabiltzen zuten horietako azari zara. Nolakoak ziren gara jortan? Udaletxea jartzen zuen aparato handi bat. Gramola deitzen genion, kanpoan zegoenari. Kanpoan jartzen zuten kaja bat balitzezela. Eta barrundizko instalazio bat, eta gramola aparatoa, vinilok edo ez dakit edo horrekoak edo izango ziren, horiek udaletxe barruan eukitzen zituzten. Hori pasaian ere berdin egiten zen. Argitu diguzu ba. Kaja handi batzu. Kontxita Beitia, muxu ondi batekin agurtu bartzaitugu seiak iritsi baino lehen. Hurrengo aste arte. Muxu ondi bat zuenzako ere. Eskerrik asko. Eta zehola pasa. Berdin, agur. Mai Gorostiaga, zuri datorren ostirale arte, izan ondo? Izan ondo zuek, haupa zuek, gora gutarrak. Eta astelen arte Goiuri ez izan handia, jo? Hogeita zaztiorterekin etorriko naiz. Uau, zorionak aste bururako! Goiuri zartuko zaigu izan ondo guztiok bigarren kafean. Astelenean arratsaleko 4:00 ikusiko dugu elkar. I never needed you like I do right now. I never hated. Eskerrik asko hori izategatik. Agur!
Keep calm and bigarren kafea.